soldada. Kaixo, zer moduz? Ondo eta zu? Primeran, hemen? Jo, mira, euskal, eto ez zagatik, Placer bat, hemen egotea zurekin, da, bai, zu ezagutzea ere? Gainera beti zauz. Altzeko lanetan, ez? Bai, beti hor telebistan kamaratzean, gauzak antolatzen, eta gustora, bai. Bai, zuzendatia, zaituko, zukalabia programa, baina guazen, altzegaka, nungoazaga. Boni bizkaitarra naiz, horoskokoa. Bai, horosko ez du jende askok ezagutzen, baina, bueno, herri txikia da berez, holan, ba, dago, bueno, arabarekin muga egiten du, Laudio alboan, bai, eta hor, hangoa naiz, bai, eta, bueno, bizi zen naiz Donostin urte pilo bat, bai, hemen Miramonen egin izan dut lan, eta ben, eta, bueno, eta jarraitzen dut lanean ere, eta ben, baina, bueno, etxetik egiten dugu lan, eta hori, ba, bueltatu nahi zerrira, eta ondo, pozik nago. Nola ez ezin gudu honetan edo, zer ikasi zenuen? Ba, behitu, nik ikasi nuen kasetaritza. Oso txikitatik, aitari kamara lapurtzen nion, bai, bideokamara bat zeukan aitak, eta nik lapurtu egiten nion. Eta nire lenguzinarekin, eta, bueno, lenguzinarekin, beste lenguzuekin bebai, programak egiten genituen, beti geunden, leloarena egiten, bai, programa grabatu, edo labur metraiak, beti geunden kamararekin, gora eta bera. Eta nik banekien, hori ikusentzunezkoekin zer ikusia zeukan zehuzer egin nahi nuela, bai, ahian ez dakit kamara izatia edo lako zehuzer. Baina, bueno, iritsi zaina momentu bat, hautatu behar nuela zer ikasi, eta kasetaritza. Hautatu nuen. Eta, bueno, hori, laburte ikasi nuen lehion, eta gero ja, hasi nintzen ja bere alalanean. Eta horrela hasi nintzen. Kasetaritza ikasten, da. Nuna izuzinek lanera? Ba, egon nintzen bekadun, duela urte pila bat, bertatik bertara izeneko programo baten. Estitio Fernandez. Bai, baina aurretik, bai. Nerea Iriartek aurkezten zuen, bai. Eta gero, bueno, beste proiektu batzuetan, eta gero etorri izan, Baia Semanita. Bai, Baia Semanita egon nintzen, 7 urte gainera, ez dala oso arrunta telebistan, bak, izo. Telebistako lana dela, hori, oso laburrak izaten dira proiektuak batzutan, baina, bueno, hori, badakizu, Baia Semanita arrakasta itzela izan zuela. Eta hor egon nintzen, bai, bideoak egiten dituen gainera. Jendeak igual gogoratuko ditu esketzak, ez? Bai. Baina, zeuden bideo batzuk, ziren egunerokotaz, zera, ahi. Bai. Bueno, albiste, ziren albisteak, baina manipulatuta, ez? Bai, hori da. Gure egizaten ziduten, ba, venga, berri hau dago, eta zuek hartu behar duzue, eta hori, pelikula zatiekin eta politikarien hitzaldiekin da horrela, puzle moduko bat egiten genuen eta buelta bat ematen genion horri, bai, humore puntu bat jartzen genion. Eta hori egiten nuen nik, eta 7 urte zegoen nintzen, bai? Ikasketa itzela, izango izan zuzako, bai? Kristona, bai, azkenean ikusi behar izaten zenuen gauza pilo bat. Eta horrekin asko ikasten da, bai. Eta gero, muntaia zan, niri asko gustatzen zait, bai, editazia. Zuri ere ez da. Bai, polita da, bai, historio bat kontatzea, eta bai. Jende aizko kaizango nuko kakabala, baina. Polita, bai, gustatzen zaio nari, bai, gustatu behar zaiz, hori da gauza guztiak bezala, bakoitzari, ez? Montaje lan eta suposatzen du egon zabela, ege, klago, programa guztietak ez dago berdina, sistema ez dago berdina, izango, zer eduki behar du kontzultan montadoreak
montajea egiteko gagaiak. Ba hori gaiaren arabera eta programaren estiloaren arabera, ez dira, claro, ez da gauza bera, bideo bat egitea, nik esan dizudana, bai ez manetan egiten genituenak, zirela berriak, minutu tardikoak edo horrela, edo montau, ez dakit, reality bat, edo, ez dakit, labur metrai bat, nik labur metraiak ez ditut, ez ditut montau, baina, bueno, kao, bakoitzak dauka bere sekretua, ez, da, bere editateko modua, eta kontatzeko modua, ere, orduan. Bera, ze bonita, fenomeno bat, izan zen, jende pila, pasatu da hortzik. Bai, bai, bai. Eta familie bat, izango zineten, ez? Bai, bueno. Bai, ze, klar, hainbeste demora egon ginen elkarrekin, eta badakizu telebistan lan pilo bat egiten dala, eta hor du pilo bat sartzen direla, eta gure artean, ba hori, oso ondo konpontzen ginen, eta gero, lanetik kanpo ere, ba, beti joaten ginen baskaltzera edo afaltzera edo, ba, edo poteoan, parrandan, eta bai, egiten genituen zagarrotegira joaten ginen, edo igual batek bazeukan sozidadea, eta venga, baskari bat egingo dugu, eta benak sozidadera, eta bai, eta oso lagun handiak egin genituen bertan, bai. Igual aizan gira zu, baina nik galdetu behar duzu. Zer eman duzu baina zemanetak? Jo, ba, asko ikasi nuen, bai, izan zen oso eskola potentia, eta hori lagun pila bat eman zizkidan be bai, eta oso ondo pasatu nuen. Izan ziren oso urte politak niretzako, bai. Gego, zegatik utzi zenuen baina zemanetak? Ba, behira, Madrilera joan nintzen, pentsatzen, agian Madrilen lan aterako zitzaidala, baina krisia etorri zen, 2010ean izan zen hori, eta ez nuen hain suerte hona eduki, eta azkenean Madriden, tenda batean hasi nintzen lanean, behira, bai, eskidenda batean, bai, toko bat ere zer ikusi nik, baina, klaro, hanengoen da, zer egingo dut, zer egin beharko dut, lan egin beharko dut, eta hori, ba, kirolden da batean. Eta behitu, padel raketak, padel palak saltzen, kaskoak eskientzako, eta holako gauzak. Baina, bueno, gauza guztietatik ikasten da, eta oso gustore egon nintzen baita ere. Zenbat buelta. Pilo bat, eta euskal oso hartatuko duen emetik aurrera ere. Baina, bueno. Baina, telebistan zaude behar. Bai, hartatu nintzen. Nolatan? Ba, a ber, nik argi neukan telebistan lan egin nahi nuela. Eta deitu zidaten hemendik berriro, eta esan nuen, jo, ba, ja, hiru urte eman nituen kirolden da horretan, eta oso gustora nengoen, baina, klar, nirea telebista da. Eta esan nuen, beha, ba, bueltatuko naiz. Eta, bueltatu nintzen. Eta horrela, proiektu gehiago etorri ziren, eta gaur egun erarte. Gau, Zukalerrian. Bai, Zukalerrian, bai. Oso pozik be bai, bai. Oso gustora egiten dugu lan. Bai, eta programa polita da, gainera Joseba Arginan horrekin egiten dugu lan, oso jatorra da, eta ondo, oso pozik. Epipoa, ondo, baita ere, horrek asko egiten du. Lantalde polit bat eukitia, eta gure artean ondo konpontzea, eta horrela, bai, azkenean familia txiki bat gara, eta hori, ba, ondo pasatzen dugu. Hori da klabia, eh? Hori da. Bai. Lana egin. Eta egoizo ez egon mierda bada. Bai, hori da, bai, euki, azkenan hori ordu asko dira eta gustora egon behar zara, alboan daukasunarekin, ze bestela. Eta mundu honek sakrifikazio pila bat eskatzen du. Bai, hori da. Ose, jendeak ez daki kamaratzean dagoen lan guztia, zelakoa da, ze lan pilo dagoen. Bai, ze guk ikusten dugu, ba hori, gure programak irauten du 45 minutu. Eta oso azkar pasatzen da demora, baina
hori guztia antolatu behar da, eta, claro, jende pilo batekin hitz egin behar duzu telefonoz, dena antolatu, gero, hori grabazioa, errezetak pentsatu, errezetak egin behar dituzte, aldez aurretik, eta, aldez aurretik. Batzuk bai, claro, claro. Ez da gauza bera. Arrautz frijituak patatekin egitea egiten dela momentuan, edo babarrun batzuk adibidez. Babarrunak egon behar dira, uretan sartuta, gero egosi da denbora pila bat, orduan hori trampa egin behar dugu horrekin. Eta badago pertsona bat hori egiten duela, eta gero egiten dugu aldatu. Bai, trampa egiten dugu. Naga, telebistan ikusten dugu saioa montatuta, bai. Oso ekin polita, nena superguai, baina zukezen duzu atzean lan itzela dagoela, lana asko dagoela. Nola antolatzen zagete atzeko lana egiteko? Ba, dago, lantaldea, bueno, ez gara, zenbaga, izango gara, ama, bostodi pertsona, edo horrela. Eta bakoitzak argi dauka ze behar izan ditu, oza, zein den bere lana. Eta da, ba, bueno, ba, pertsona bakoitzari zer egin behar duen esatia, eta hori, ba, hori, hori kontundan hartuta, da, dena aurrera eramatea. Zegoa libide, zuzendaria zaga, zuzaga. Denen jabe, zuzaga, denen konpumilea, horrek ere agotuga bat dara maz. Bai, baina, bueno, oso, lantalde oso ona da, eta bakoitzak bada oso argi daukasar egin behar duen, eta hori oso jende bakite zer egin behar duten, eta oso onak dira bere lanean, orduan horrek asko errazten du dena. Eta nik bakarrik egin behar dudana da, ba, pixka bat antolatu eta dena ba, eguneratua eraman. Eta listo, ez dago besterik. Zu Leioako fakultatetik altera zinenetik gau eguna bete, zer esango zenuko ikasi duzula errepile honetan, zer ikasi du enarrak. Bufa, dena, zen ikusten, unibertsitatean ez nuela asko ikasi egia esan, eh? Ez zinen ikasi lehona. Bueno, nintzen pixka bat gauzak azken ordurako usten zituen horietakoa, badak izo? Gire bai, gire bai, komo, egingo da, egingo da. Egingo dut eta, bueno, ba, venga. Bai, bai. Eta, bueno, hori, azkenean, ba, a ber, bai ikasten duzula. Baina, gero, azken finean ikasten da praktikarekin eta lanean ikasten da. Igual esan irazu, bueno, zuzendari bezala, zukere, zuge zuzenaria daukazu dela zuge burua. Zein da zuge elburu nagusia zuzenari lanetak? Ba, programa polit bat egitea, atsegina, jendeak ikusteko, eta gero lantaldeare gustora lan egitea. Hori? Ba. Hori. Eta da, ontatik anpo zentzuk dira. Zue zaletasunak, zekuntatzen jaitxu egitie. Ba, bidaiatzea pilo bat. Badaukat furgoneta bat, lo egiteko prestagoena, eta horti joatia, hartu furgoneta, eta joko nahiz ez dakit, herri-zerri edo mendira. Da, jun, azte buru pasa, edo, bueno, ba, hori, bidaiatu pixka bat, furgonetarekin, eta gauza, herri,
desberdinak ikusten, leku desberdinak eta hori, gehien bat. Nik ere bat egin guztiak polemika batea esatu batik, baina nola ikusi beharko genuke gizartean telebistako lana zerretik asko pentsatzen dute pantailan dagoela dala. Unbi bela bila bizitza oso ona daukala eta nire ibite kontu batzide eta megaino nuanea kaldeko pertsonak gara denok. Bai. Ez dakago una bila de lujo esaten da bezala, ez? Ez, ez. Nik uste jende arrunta garela, danak, eta bai, bai. Batzuk beste, batzuk bestea baino, gogoto biziko dira, bai, baina, bueno, lan handia dago, eta jende guztiak dauka lan handia, kamara aurrean egon edo atzean, bai. Galera, esperimentatua, egingo duzu, zer eta galera esperimentatua, nik galera bat, asmatuko dut, zuk erantzuna ere asmatzeko. Asmatzeko? Eta zuzendari bezala, ze programa sobretuko zenuke zure gogortik, ze programa jarriko nuke enarak eteren berak sobretua. Ba ez dakit. Ez da, egite egia esan. Zegoetetuko lezenuko egitea realitu bat, edo telediario bat, edo ez tabalda bat, edo pinoa nola egiteko programa bat, edo. Ba, egia esan ez dakit. Ez dakit, zer sortuko nuken. Baina, bueno, eduki interesgarria daukan zeo zer, jendeak ere ikasteko, eta ez dakit ze formatu egi esan, ez dakit, pentsatu beharko nuke, bai. Baina zeo zer entretenigarria eta ikasteko, hori bai. Ogai, sekretutu kontatuko dugu, post-postek zaude, zugelduzetan, zorion txu, eta normala, ume txikitxe bat, etorriko delako, eh? Bai, laizter, bueno, iru hilabete falta dira oraindik, baina bai. Horrek ere, bezi posta, emamonezu, eh? Bai, a ber, ia zer moduz. Bai, ze lehenengoa da, eta ez dakit zer dan oraindik amaizatia, hor dun. Horna joanko, ja. Bai, seguro. Ze musika entzuten duzu? Buf, denetarik entzuten dut, ez daukatu lan estilo zehatz bat, eta, ez, denetarik gustatzen zait, bai. Eta, bambila esker, entzutzea bat emezen, benetan, mila esker. Zuri, placer bat izan da, eta ondo segi. Miraleko nago guzu, amigo, bugaiko izan, baina. Agur!